egindako mapa erraldoia. Iruita. Aurora boreal, eguzkiaren partikula lurraren eromu magnetikoaren kontra jotzen dutenean gertatzen den fenomenoa da. Non bizi dira Artikoko lurraldeetan. Zer dira ipar poloan bizi den etnia bat. Nola bizi dira ura foken arruekin egindako etxeetan. Laguan igluetan esatuz egindako etxeetan. Nomadak dira. Batzuk arrantzaleak, beste batzuk estariak. Hego Amerikako eta Erdialdeko Amerikako meridian. Pasamontuko bestaldea. Lurraldea nolakoa zen, lehorra, malkartsoa. Emakumeak artisauak ziren, eta gizonak nekazaria eta ehiztaria. Lautalandietako indiarrak. Batzuk tribu nomadak ziren. Hau da, ez zuten bizilekurik finkoak. Beste batzuk sedentarioak adibidez, mandanak eta indar indatzak. Elikagaiak kontserbatzeko sistemak erabiltzen zituzten. Adibidez, Dakota, txekenak, komantzeak, ehiztariak, artoa, babarrunak, Hego Amerikako eta Erdialdeko Amerikako Aztekak nekazariak ziren eta lurra ureztatzeko sistema garatua asmatu zuten. Artisauak ziren eta arte ederra landu zituzten. Eskulturak, pintura urrea lantzen ere abilezi handia zuten. Eraikin handiak, piramide mailatuak, adibidez, eraikinak zituzten. Beren jaingo gurtzeko. Oroklariak zurtsuak ziren. Hernán Cortesen armada espainola haren zuntzailea nagusitakoa zen. Beste herri batzuetan kultura ekarpenak bereganatu zituzten eta hieroglifikoak erabiltzen zituzten. Hego Amerikako eta Erdialdeko Amerikako maila. Nekazari bikaina ziren, arto lantzen zuten. Artisauek beste eskultura, basueria eta urrezko paisajeak egiten zituzten. Aurreko idazkera eta eguneko eguzki egutera asmatu zituzten. Matematikari azkariak eta astronomiak oso partxeak eta oso guzta ona jasotzen zituzten.
Aurraren bizira berak duelako Machu Picchu hiri hori eraikitzeko harri handiak erabili zituzten 10,5 tonakoak. Hor badira piramidez mailakatuak. Inor ez zuten ikerketarik erabili eta marrazkien bidez eramukitzen zuten. Atauzpadak zinkek azken erregeak soldadu asko zituen eta armada handia osatu zuen. 1530 urte inguruan Francisco Pizarro bere soldadu espainolekin hiria suntsitu zuen. Kolonizazioa. Cristóbal Colón 1492 urtean Ozeano Atlantikoa zeharkatu ondoren Amerikara iritsi zen. Bidaiak 1000 hilabete iraundu zuen. Bidaiaren helburua lukozko gaien bila joatea zen. Amerikaren aurkikuntza Europarentzako oso inportantea izan zen. Amerikaren jendearentzat berriz gure konkistak ondorio txarrak izan zituen. Bertako aberastasunak lapurtu zizkiotelako, gero kolonizatu eta Europako kultura inposatu zuztelako 1000 indioa eginez. Amerika deskuziok Kolon mapak aztertu kontinente berria zela konturatu zen eta haren omenez kontinente berria Amerika deitu zitzaion. Amerikatik ekarri zituzten elikagaiak, babarru, patata, tomate, ziper, artoa, kakaoa, kalabaza, aguakatea eta eguzki lorea. Beste produktu batzuk, tabakoa eta kotoia, animaliak, ingeriana. Euskaldunok Amerikan. 19. eta 20. mendeetan Euskaldun asko Ameriketara joan ziren. Hantxe ikusi zuten bere bizimodu hobetzeko aukera. Batetik Euskal Herrira nekazaritza lurraldea zen lan asko egin behar zen oso diru gutxi lortzeko. Baserria familiako seme zaharrenaren eskuetan geratzen zenez familiako senitartekoek ogibidea beste norbait bilatu behar izan zuten. Lehenengo aurrerago gerren eraginez sortuteko pobrezia zela eta euskaldun asko Amerikar aukeratu zuten bere aztetzen. Gaur egun euskaldun asko daude Ameriketan. Euskal etxeak Euskal Herritik atzerrira irtendako gizon emakumeek sortutako elkartea dira. Ekintza asko egiten dituzte. ¡Eskerrik asko!